Kaixo, batzutan grabatu nahi izaten dugu gure ordenadorean daukagun edo musika bat edo audio bat edo bai ordenadorean barruan daukaguna edo internetetik entzuten ari duguna, ari garena eta ezin duguna deskargatu, adibidez. Hortarako erabiliko dugu Audacity programa. Hau ordenadore batean egin behar dugu, ez Chromebook batean. Horrela egingo dugu, lehenengo gauza egin behar duguna da deskargatu Audacity programa. Jartzen badugu Audacity bilatzailean. Hemen bakoitzak bere sistema eragilearen arabera deskargatuko du, instalatu eta listo. Nik instalatuta daukat eta irekiko dut. Hau da Audacity, baina nahi badugu ordenadorearen soinua edo musika edo dena delakoa ordenadorean entzuten ari garen hori grabatu, lehenengo gauzatxo bat egin behar dut. Hemen esan behar diot nondik grabatu behar duen. Hemen dauzkat bi mikrofono, baina ordenagailukoa grabatzeko konfigurazioan gauza bat egin behar daukat. Hortarako joango naiz ordenagailuan kontrol panelera, gazteleraz balin badaukagu panel de kontrol. Hemen nonbait edukiko duzue soinua, eta hau agertzen zaizuenean grabazioa. Eta hemen dago mezkla estereo. Hau da ordenadorearen barrungo txartela, soinu txartela ari dena grabatzeko. Eskubikoarekin emango diot eta esango diot gaitzeko. Gaitu dut, onartu, banoa ona, baino oraindik ez zait agertzen. Egin beharko dut, itxi eta ireki. Eta orain ikusten duzue agertzen zaidala mezkla estereo realtek. Hau daukadala, orain grabatu nezake ordenagailuan entzuten ari garena. Nik adibidez zerbait jartzearren jarriko dut musika bat, YouTubeko musika bat. Badakigu deskargatu daitezkela YouTubeko musikak beste programa batzuen bidez, aplikazio batzuen bidez, baina gu kasu honetan nahi dugu gure ordenadorean musika bat edukitzea. Grabatu ahal izateko Audacity. Listo, emango dio grabatzeko. Eta bukatzen denean, stop. Kenduko musika. Grabatu dut. Orain, hau, entzun dezaket. Baju xamar gelditzen da, hau. Volumena onditu dezaket. Eragina, amplifikatu, eta hemen ikusten duzu orain hobeto entzuten dela. Eta hau pasako dut MP3 bezala gordeko dut grabatutakoa. Esportatu MP3 bezala. Musika, nahi dudan lekuan,
eta listo, hor daukazue. Audacity programarekin beste 1000 gauza egin daitezke, bai ahotsa grabatu eta nahastu eta bar, baina kasu honetan erabili dugu ordenadoreko soinua edo musika grabatzeko. Besterik gabe, hurrengo arte.